Kaixo guztioi, bideo honekin asmoa da laguntzea klasean ikusitakoa eta eskura izan dezazuen azalpenak zuen erritmoan eta lasaiago ikusi ahal izateko. Lehen bideo honetan egingo duguna da gure biki digitalarekin komunikatzeko hardware konfigurazioa, bai? Azaldu dugunez badakizue OPFUA protokoloa erabiliz komunikatuko gehala NX-an dagoen gure biki digitalarekin eta horrekin hasiko gara. Hemen atzian ikusi dezakezuenez, badakazue daukagu 1200, bai? Eta pantalla. Hori da jarriko duguna eta konfiguratu. Hemen akzeso soinaren ikusi behar dugu lehen da bizi, dauzkagula ja, CIP dauzkan aparatuak eta ordenadorea jarri beharko dugu gure rangoan gure aparatuekin. Lan berdinean, sare berdinean egon behar dute, bai? Kasu honetan, 192.168 bat sarean. PLC-ak 10, pantaiak 20 eta ordenadorea daukat 240an jarrita, bai? 192.168 bat 240. Bat jartzegatik, bai? Badakizuenez, ez dueko izitu behar hemen dagoenekin. Lehen da bizingo deguna da PLC-a jarri. PLC-a jartzeko, begiratu daiteke hemen, eta ikusi zein dan, eta listatik aukeratu, bai? Hemen bestera batea egingo dugu, ja PLC berriekin, ja urte batzuk badia, ja ekarri daitekela automatikoki, bai? Eta hori da egingo dugu, jakin behar duguna da ze firmwarea dakan, hau da, zein da, ze bertsio firmwarea dakan gure PLC-ak, eta hori ikusteko, hemen akzeso soilainen sartuko gea online diagnostiko, eta hemen ikusten dugu dala 4.6, bai? 1200 bat, 4.6. Vale, agregar dispositibo sakatuko dugu. Kontroladores. Eta 1200 aukeratzea eukiko genuke hemen, ACDCRL, bai, baina, batzuetan imaginatu dezagun ez daukagula ondo ikustea zein dan, dagoen armario batean egon daiteke, batzuetan interesantea da ere, batez ere, bai, 1500etan, tarjeta asko dauzkala, arresagoa da, hemen, bersioa azkenekoa, baina bestela hemen aukeratu beharko genuke gu daukaguna, eta aceptar sakatu. Hau irikiko zaigu, oraindik ez dagoela espezifikatuta gure dispositiboa, eta daukagu o katalogotik, esan dugula zetz, edo TIA portali esango diogu berak ekartzeko kableatuta daukaguna. Gure txartela aukeratu, Realtek, ordenadorean Realtek, bakoitza dakazuena, eta bilaketari hasi, zira eman. PLC bakarra daukagu, aurkitzen digu detekzion eman. Ja firmware bertsio hauekin, ja berriak dienak ateratzen zaigu seguridad natibakin etortzen dira eta eskatzen digu konfiguratzeko segurtasuna. Hasiera batean, segurtasunik gabe egingo dugu lana, bai? Kargatzen, gauzak aldatzen egongo gara denbora guztian, eta kontraseñak gakoak sartzen ibiltzea, ez da lan gehiago ekarriko digu. Orduan, hasiera batean,
kendu egingo ditugu segurtasun natibo hauek, eta bueno, hemen kontraseina gabe, eta gero ja martxan jartzen denean aparatoak ja makinan puesta martxa egin ondoren ja jarriko genituzke, bai? Bueno, hau honela ja ikusi dezakegu nola dagoen gure PLC-a bere IP-arekin dena ekarri digu, bai? Urrengoa, pantalla. Pantalla firmwarea nun ikusi? Bueno, pantalla hauek dira MTP Unified Comfortak dira, MTP 700, eta hemen behaien informazioa gauzak System Properties, Panel Information, ikuste dugu ze pantalla da, ze zenbaki daukan pantaiak, eta daukala firmwarea dela M800 bata. Bai? Orduz, jungo gea pantaietara, Unified Comfort Panel bada, 7 pulgada, bai? Bakarra daukagu, eta bertsioa, hontan ez da eguneratuta, M800 bata. Vale? Aceptar emango diogu. Eta hemen ikusten dugunez ez dizkigu IP-ak ekarri, bai? Orduan, jakin behar dugu ze IP-en dauden, bai? Esan dugu 20an dagoela, bai? Baina ikuste aukiko genuke ere, hemen sarean, hogeia, bai? 192, 128, bat hogei. Hemendik jartzia dago, edo, bueno, formatutu ezkeo akzeso soilenen, horre bai. Sartuko gea IP aldatzera, eta emango diogu bat, hogei. Bai? Eta besterik gabe, konexion HMI bat egingo dugu, portuen artean, bai? Bueno, lehen bideo honi jabukaera emateko, egingo duguna da PLC-aren OPC-ua protokola albidatuko dugu, PLC-a zerbitzari moduan argitaratzeko gure aldagaiak NX-arekin bidali eta jasotzeko, bai? Propietatean sartuko gara. Eta hemen dauzkagu OPC-ua protokoloa aktibatu egingo dugu. Advertentzia bat ematen digu, abisu bat, bai? Aceptar. Eta OPC-ua aktibatu dugu. Hemen esaten digu non egongo den, gure IP-a eta portua OPC-uarena da 48 berrogei. Emango diogu, ze falta zaigu ere? Lizentzia, runtime lizentzia, bai? Sartuko gea, eta hemen eskatzen digu 1200ak basic, basic, ez dago besteik, bale? Eta azkenik segurtasuna protección y seguridad en barruan, bai? Hemen normalian etortzen da put get, bai, desaktibatuta, segurtasun gehiago, inor ez dekinetzen. Hau aktibatu egingo dugu, bale? Eta emango diogu aceptar. Eta hurrengo pausoak izango lirateke, ja, kargatu gure aldagaiak DB batean, NX-a ireki eta ikusiko dugu nola izango dan komunikazioa. Baina honekin, bideoak motxak izateko asmoa daukat, bukaera ematen diogu bideo honi.